kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deian. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erroki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goiko Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko eta amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, mundu guztia eskolatu duzu, Paulo apostolu santuaren hitzez. Ura Kristo garatzea gaur ospatzen dugu ezkero, egizu guk ere aurrera egin dezagula zuganako bidean, haren esentuari jarraituz. Zure egiaren testigu izan daitezen munduaren aurrean, zure Señor Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik, egun haietan Saulo, jaunaren ikasleen aurka, heriotz zemaia zeriola, apaiz nagusiaren gana gartu zen, eta Damaskoko sinagogetako agiriak eskatu zizkion, bide hortako ziren guztiak, gizon eta emakume, bahituak Jerusalema ekartzeko. Bidean zihoala, eta Damasko ondora iritsi zenean, bat-batean goiko dizdira arditsu batek inguratu zuen. Lurrera eroita, ahots bat entzun zuen honela zioena. Saulo, Saulo, zergatik erasotzen didazu? Saulok erantzun zion, nor zaitut zu jauna? Eta jaunak, zuk erasotzen diozun Jesus nauzuni. Altxa zaitez eta sartu herrian, han esango dizute zer egin behar duzun. Haren bide lagunak harrituta zeuden, ahotsa entzun bai, baina ez zuten inor ikusten. Orduan jaiki zen Saulo lurretik, baina begiak irekita ere ez zuen ikusten. Beraz, eskutik hartuta eraman zuten Damaskora, eta 3 egun egin zituen ikusten ez zuela, eta ez zuen ez jan, ez edan. Bazen Damaskon Ananias izeneko ikasle bat. Jaunak ikuskari batean esan zion, Ananias, eta honek, ona hemen ni, jauna, eta jaunak, zoaz kale nagusira, eta bila ezazu Judasen etxean Tarsoko Saulo delako bat. Otoitzean ari da, eta Ananias izeneko gizon bat ikusi du bere gana etortzen, eta eskuak gainean ezartzen. Berriro ikusmena ardezan. Baina Ananiasek erantzun zion, jauna, askori entzun nago, zenbat kalte egin dien gizon horrek zure fededunei, Jerusalenen, eta orain bertan ere eskubide hartua du apaiz nagusiaren gandik, zure izenari de egiten dioten guztiak baituta eramateko. Eta jaunak erantzun zion, zoaz, nik gizon hori aukeratua daukateta, gentilei eta erregei eta Israeldarrei nire izena adierazi dezaien. Nik erakutsiko diot nolako nekeak eraman beharko dituen nire izenagatik. Joan zen bada, Ananias sartu zen etxean, ezarri zizkion eskua gainean eta esan zion, Saulo, anaia, onera zendozela bidean agertu zitzaizun Jesus jaunak bidaletan datorkizu. Berriro ikusmena ardezazun eta Espiritu Santuaz bete zaitezen. Eta bat-batean, eskaba bezalako batzuk erori zitzaizkion begietatik eta berriro ikusten hasi zen. Zutitu zen eta bataiatu egin zuten eta janda indar garritu zen. Egun batzuk egin zituen Damaskoko ikasleekin, eta gero sinagogetan Jesusen berri ematen hasi zen, jangoikoaren semea dela erakutsiz. Entzule guztiek harrituta honela zioten, ez alda bada hau, izen horri dei egiten diotenen aurka Jerusalenen zebilena, eta hemengoak ere baituta
apaiz nagusiaren gana eramateko etorri zena. Saulo ordea, gero eta bizkorrago agertzen zen, eta Damaskoko judutarrak lotsarazten zituen Jesus dela Mesias egiaztatuz. Jaunak esana. Erantzun Sauloa, zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona. Zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona. Gore txazue jauna atzari guztiak, goraipa ezazue herri guztiak. Zoazte mundu guztira eta otsegin berri ona. Sendotu baitu guregan bere baitasuna, eta beti betiko dago haren beretasuna. Zoazte mundu guztira. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jesus amaikei agertu zitzaien eta honela esan zien. Zoazte mundu guztira eta otsegin berri onak izaki guztiei. Sinisten duena eta bataiatzen dena salbatuko da. Sinisten ez duena berriz galdu egingo da. Sinisten dutenek mirari hauek egingo dituzte. Nire izenean etsaiak bota, hizkuntza berrietan mintzatu, sugeak eskutan hartu, eta hilgarrinen bat edanda ere ez die kalterik egingo. Gaixo daudenen gainean eskuak ipini eta gaixoak sendaturik geldituko dira. Jaunak esana. Gaurkoan, Hilbeltzaren 25. Elizak urtero ospatzen du San Pabloren bihotz berritzea, San Pabloren Kristoren gana itzultzea edo konbertsioa. Esan genezake oso gauza berezi izan duzela, berez San Pabloren festa burua, San Pedrorekin batera, ekainaren 29an ospatzen du Elizak, baino bere konbertsioak izan duzuen eragin handik ikaragarria kontutan izan da, egun berezi bat aukeratzen da gaurkoak konbertsio hori ospatzeko. Oain memoriz, ez zait beste kasutik okurritzen, esate baterako Joan Bataiatzailearena ospatzen dugu martiritza eta jaiotza, edo beste santuren bat egin daiteke bi aldiz ospatzen duguna. Gure San Francisco Xavier eta gero Graziaren bederatzi horrena, baina beste santurik ez dago, ni guainako lazera izela, bere konbertsioan ospatzen dugunik. Eta ospatzen dugu ikaragarrizko garantzia izan duzuelako San Pabloren konbertsioa. Bera, kristauen etsai amorratua zen. Bera zen, farisearra, Tarso jaioa, gaur egun Turkia dago, baina judutarra zen. Eta judutarrak bere artean bere taldeko eukitzen zituzten, eta bere edukazio judutar oso zorrotza eukizuen farisear, Gamaliel farisearraien eskolakoa zuzen ere, eta oso konbentzitua zegoen. Horregatik, kristautasuna hasi zelarik bere etsai bezala sentitu zuen, eta halako pertsekuzio altzen gogorrena burutu nahi zuen Saulo. Agertzen zaigu aurreneko aldi, apostoluen eginetan, Estebanen martiritzan. Esteban harrika hiltzen ari ziren bitartean, esaten dugu San Lukasek, apostoluen eginak idatzi zituenak, esaten dugu, bazegoala gazte bat, Saulo izenekoa, besteen kapaketa eusten, besteek lasaiago edo librego harriak botatzen aritzeko. Gero agertzen zaigu, San Pablo etxago liba bizela eta gaurkoaren egia gaiontan entzun dugu Damaskora zikoala, gaur egungo Siriako kapitalera, eta hango kristauak atxilotu eta Jerusalemera eramatera. Eta bidean gertatu zitzaion entzun dugun konbertsioa. Horregatik, konbertsio horrek esan dezake halako indar berezia agertu zuela. Bertan ikusten baitugu jainkoikoaren indarra zenbaterainokoa da. Jainkoikoak gure bihotzak alda ditzakela. Edozein egoeratan daudela ere. Horregatik sekulan ez dugu inor galdutzat eman behar. Ez da gure burua ere. Beti itxaropen handia eduki behar dugu jainkoikoarengan, bere graziak
kasu honetan, ez zan bakarra pertsona bat esan genezake sinisten ez zuena, edo bere martxan zikoana, edo garrantzirik ematen ez ziona, etxai amorratu izan. Eta Jaungoikoaren garraziak bilakatu zuen, historian izan duen evangelizatzailerik importanteena, handiena izateraino. Horregatik, bigarren gauza gaurkoan kontutan edukitzen duguna hori da. Zer olako garrantzia zuen San Pablok kristautasunaren hasiera hartan. Berak Mediterraneo inguru osoa ibili baitzuen, eta garai hartan oso zaila zen, askotan ekaitzak, hotzak, beroak, zer olako persekuzioak, jipoiak, denetik bizitu behar izan zituen San Pablok halako komunidade txiki batzuk, herri edo garai hartako importanteenetan sortu ahal izateko. Itun berrian agertzen zaizkigun gutun asko komunidade horiei zuzenduak dira. Bat Kolosako jendeei zuzendua, edo Tesalonikako edo Erromakoei, edo Filipokoei, San Pablok idazten zaizkien halako gutunak. Eta batez ere, bere ezaugarririk nagusiena izan duzan, gentilien artean, bera naiz eta judutar, esan genezake estriktoa, eta judutar garbi-garbia, puru-purua izan, hala ere Jaungoikoak eman zion, halako doi berezia gentilei Jesusen berri ona ezagutzera emateko, hau da, judutarrak ez zirenei, beste erlijiotakoei. Beti hasten zen, aiatzen zelarik toki batera, sinagoga bisitatzen zuen, eta saiatzen zen ituluzarrak eta eharki ezagutzen zituen, eta horiek abia puntu hartuta saiatzen zen Jesusen berri ona judutarrek ezagutzera ematen. Baina arrakasta handia batzuk, segur asko, onartu duzuten, beste asko ez. Eta arrakasta handiagoa izaten zuen gentilen artean, judutarrak ez zirenen artean, beste erlijiotako pertsonen artean. Jaungoikoak eman baitzio, halako gauza berezia. Horregatik deitzen zaio San Pablori gentilien apostolua. Eta beste aldetik ere, San Pablo beru apostoloekin esan genezake esku hartuta, bera etzen 12 apostoluetakoa, etzen 12 ikasleetakoa, baina konsideratzen da apostolu bat bezala. Naiz eta ez 12 horien taldekoa, baina normalen San Pablo apostolua deitzen diogu, berak izan duzuen garrantziarengatik. Hor baita ere, momentu zea bat eukizuen, krisia bitxo bat, batzuk zioten zirkunzisioa egin behar zitzaiela kristau bilakatzen ziren gentil guztiei. Aurrera zirkunzisioa eta gero bataioa. Ja, judutarrak zirenak, zirkunzisioa egin ezukaten. Eta San Pablo fuerte borrokatu zuen, esan ez bataioa askoz ere gehiago zena zirkunzisioa baino. Eta ez zuela sentidurik gehiago ematen zaienei gutxiago dena egitera behartzea. Gutxera, San Pablo ere erakutsi nahi izan zuena. Eta Jerusalemko kontzilioan Jaungoikoari eta Espiritu Santuari argia eskatuta, hala erabaki zuten apostolu guztiek Jaungoikoaren borondatea horixe zela. Eta bataioa aski zela, zirkunzizioa baino askoz ere gehiago zelako. Bestaldetik San Pablok ere, San Pedrorekin batera, bere bizia eman zuen Erroman garai hartako Neron enperadorearen persekuzioan. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, San Pabloren komertzioa ospatzen dugun aste honetan, Elizak bereziki gogoan izaten du kristauen batasuna. Denok eduki dugu kontzientzia hori, borondate hori. Garai batean oso zaila izan, esan gure herrietan beste kristau konfesioetako pertsonak ezagutzea. Gaur egun oso erraza, ditugu, badaude ortodoxoak, badaude protestanteak, badaude bestelako kristauak, sinisten dutenak, Jesusetan, sinisten dutenak, Bibliarengan, baina momentu honetan separatuta gaudenak. Eta oso importantea da gure kontzientzia edukitzea senideak direla. Pauso horiek eman behar ditugula bat eginik egoteko. Jaungoikoaren borondatea
hoxe baita. Denok, kristau guztiok, Jesus, gure maixu eta gure hartzaile zela degunok, talde bakarra, hartalde bakarra osa ezaguna. Aste honetan kontzientzia hori garatzen saiatu beharra daukagu eta gure orazioak ere zerura dialtzen eskatuz jangoikoari, indar hori, argi hori, garrazi hori, errealidade hori da kristau guztiok bat eginik egon gaitezela gauzatu dadin. Eta egin ditzagun orain gure eskakiari eskatuko dugu, aurrenik kristau guztien batasunen alde jagoikoak eman dezaigula argitasun hori, kontzientzi hori, borondate hori kristau guztioi bat eginik egotekoa. Eska dezagun jaunari. Eta gure hilako emande, gaurko mezasantuan bereziki kontutan hartuko ditugu, Miguel Nieve eta Mikaela Soroa jaunak bere baitan hartu, eta handik gurean egin dezaten eska dezagun jaunari. Entzun eta honan bilotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Onar jauna, ekar ditugun goaiak eta egizun Espiritu Santuak iso bezala gure bihotzean, zure berri ona ezaguterazteko Paulo apostolua gerrakin zuen bidegera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokia bai, eta zuzen, non nahi, eta beti, zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidun beti ere gorri. Zu, betiko hartzai horrek, ez duzu berda-berra berakuzten zure hartaldean. Baizik eta zure babespean zaintzen duzu beti, zure apostolu doatsuen bidez. Hauek, zure semearen ordezkariak dira, zure hartaldeari hartzai eta zuzendari izateko emanak. Horregatik, aingeru eta goieneruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzate hau beti eta beti abestu.
bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen, eta edan guztiok ondatik, hau bere onuraren karizatata, itun berri eta betiko garen odua, zuentzat eta askorentzat negatua barkatzeko isurik onena, egiztune hau bere hori gabe. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoetuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu behituzulako. Eta apaiek eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin zala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasunzua Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaroten japanian gure sendeak, bereziki Mikaela Soroa eta Miguel Nieve, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errotezak izkitu arren, guztio betiko bizitza iritsen zagun, jangoikoaren Ama Maria Gobatsuarekin, bere senak Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizate guzti
Egin ezagun otoitu. Jainko gure jauna, hartu dugun sakramentu honek, piztu dezala duan maitasunaren garra. Garra honek sutu baitzuen